Inauteriak, nor da nor? Momotxorroak. Altsasuko inauteriak goia jotzen du astearte arratsean. Gerra garaian galdu ziren inauteriak. Altsasu orduan askoz txikiagoa zen, gaurkoarekin konparatuta. Franco hil ondorenean berreskuratu zituzten, bai eta eraberritu ere, pertsonaia berriak sortuz. Izaera erritualizatua ikuskizun garaikide baten elementuekin. Europako beste herrialde batzuetan jasotzen da Altsasun irudikatzen den ereintzaren eszena. Bi mozorrok uztarrira loturik tiratzen dute goldea, idi parea bailiran. Herri inauteri gisa ezagutzen direnen adibide ederra da Altsasukoa. Landa eremuari erreferentzia egiten diona, denboraz kanpokoa bailitzan. Etengabe moldatzen ari den inauteri bat da ere. Odolaren erritua deiturikoan adibidez, momotxorroak mantal zuria odolez blaitzen duten unea, mozorro eta ikusleen arteko banaketa markatzeko baliatzen ari da azken urteotan. Eta ez da harritzekoa, inauteriak duen erakarpena ikusirik jende uholdea hurbiltzen baita bertara. Itxura beldurgarria dute momotxorroek. Ardi larrua bizkarrean, urritzezko saski handi batekin tamainaz nabarmen handitzen dira. Saskiari loturik, bi behi adar mardul. Aurpegia estaliz, uztarrien ibiltzeko kopetekoa edo berau gogorarazten duten ile edo artile hariak. Besoak odoletan bustirik, mantal zuria odoleztaturik, sardea eskutan, oinezko eta ibilgailuak xaxatzen ibiltzen dira Altsasuko kaleetan. Landa eremuan lanerako ohikoak izan diren mahoizko galtza eta abarkek salatzen dute mozorroaren azpian gizakia dagoela. Inauteri gehientsuenetan gerta moduan mozorro gehiagok hartzen dute parte Altsasuko inauterietan. Juan Tramposoak, ziripoten gisako mozorro handikote eta baldarrak, maskaritak eta sorginak. Akerraren figura, akelarrean irudikapen eta guzti. Aurpegia estaltzea ez ezagutzeko moduan arautzat jo daiteke hemen. Momotxorro dantza zaratatsu bezain hipnotikoa ilun dagoela plazako kioskoaren inguruan bueltaka hasten direnean. Amaitutakoan, maskarak kentzen dituzte denek batera. Aurpegi zikindu eta izerdituetan poztasuna agerikoa da. Testua Aitzpea Leizaola. Ilustrazioak Amaia Cajer. Mediabask eta Naiz Irratia. Euroeskualdeak lagundutako proiektua.